beti dago gerran. Badira gerra luzeagoak eta laburragoak. Badira urrun eta gertuago egokitzen zaizkigunak. Badira euren berri jakin edo guztiz ez ezagun diren gerrak. 21. mende honetan komunikabide bidez izaten dugu hemen eta orain libratzen ari diren gerren berri. Ehunka ume hil dira han eta hemen, luzeegia da zerrenda. Gerra baten erdian harrapatua dagoen ume bakoitz baten kontakizun fikzionatua da orri hontan aurkezten dugun hau. Diziplina anitzen eta lehengoia artistiko ezberdinen parte-hartzaileekin landua. Adin batetik aurrera edozein ume hasten baita heriotzarekin, gogoetatzen. Gerra batean harrapatua dauden umeak, ordea, beste ere batera hitz egiten diote heriotzari. Umeok, orain ere liskarrean? Arren, ez egin borroka zuen artean. Amak agerik egin zigun, jolasean hasi eta lengusok elkarrekin haserretzen ginenean. Nahikoa da, utzi pakean txikia, azkenean min hartuko du. Orain, nagusiak dira borrokean ari direnak. Eta amaren hotsan nire barruan durundaka. Gure auzoa erasotu zuenetik, hautsez bete zaizkit begiak, hautsez belarriak. Desertu handi bat da nire barrua, hondarrez gainezka nago. Saiatzen naiz lepoa okertu, buruan kolpe txikiak eman, eta are zuri hau belarri zuletatik irten dadin. Saiatzen naiz begiak eskuekin garbitzen, itxi eta zabaltzen. Akaso nire begiak egon dira zikin? Etxiondoko lorategia hautsez gainezka jarraitzen du. Koloreak hautsi egin dira. Amonak bere magalaren kontra estutu nau. Adi ibiltzeko nagusien esana betetzeko garrantzitsua dela. Ez aldentzeko bere ondotik, arriskutsua dela. Ezkutak eta jolasten dugu zahar eta umeok. Etxe ondoko iturrira hurbildu eta aurpegia garbitu. Besterik ez dut nahi, nire gaineko desertua arindu. Lehen bezala ikusi, lehen bezala entzun. Eta atzera egin naiz ezkutalekutik. Hondakina eta hondamendia, auzoa berrinduta. Nire oinatzek bide bat marraztu dute hondar grisaren gainean. Gure etxea dagoeneko ez etxea, leihoak eta atea desagertu egin dira. Nora joan da jendea? Hementxe genuke eskola, jolastoki honetan batzen ginen umeok. Eta orain, arbel handia lurrean botata ikustean oroitzen dut lotsatzen itzela maisuak denen aurrean ateratzen ninduenean, naiz eta gero barrutik irrikitan egon. Kera koskor bat hartu eta marrazten hasi naiz. Hau da nire etxea, hona hemen nire herria, ama, nire lagunak, Urgarbia, amonaren eltzeki goxoa, aspaldi kantatzen ez duen zozoa, ni. Honelakoa zen nire auzoa gerra aurretik. Bum! Soldatuak ote dira? Honantz aldatoz, eskuetan dudan harria jaurtiko diet. Alferrik da, ez dira desagertzen, ez doaz. Ez naute ikusten? Zer da, hautsez betetako ume bat hauts mendi baten erdian? Beste klera bat hartu eta idazten hasi naiz, azken eskola egunean maisuak bihar arte esanez agurtu gintuela, eta nik ikasgaiak zor. Bum! Ume batek ez du gerra zaharren errurik esan du hots batek. Eskua luzatu dit, heldu egin diot.
Lurretik altxatu eta oinez abiatu gara, gure auzoa zen honetatik aurrera norabait. Nora goaz? Odeien bila, erantzun Ikusio. Maite dut euria, badakit eta zer egin nahi duzu euriarekin? Aurpegia garbitu. Etxe ondoko belarra berdea hazten ikusi, aitortu diot. Ondo da, eta haren esku leunak eutsi nau. Ezagutzen zaituz. Zutaz hitz egin dit amonak. Zuk eraman dituzu ama eta lehengusuak. Bai, eskutik eraman ditut, orain zu bezala. Zu heriotza zara. Heriotza eta bizitza, gauza berbera naiz mundura etorri zinenean eskua eman nizun, orain egiten ari naizen moduan. Bueltatuko naiz berriz? Ez zara inoiz joan, hemen egongo zara beti, erantzun dit. Eta itzuliko dira besteak, batzuk, heriotza. Zer, har dezaket klera bat? Eta zer egin nahi duzu klera batekin? Galde egin dit. Lorategi bat marraztu nahi dut, jostatzeko, oinutsik korrika egiteko. Horixe nahi dut. Ados, marrazu beraz inoiz amestuko zenuken lorategi ederrena. Eta hala egin dut. Ez duzu besterik marrazu nahi, saiatu da temati. Zer, nirea ez den esku bat, edo beste esku batzuk. Ados, eskuan marraztuko dut, erantzun diot, eta ur pixkat euri tantak. Eta tanta batzuek busti didate aurpegia.